arnaz eguna. Ba, arnaz elkartaren eguna. Arnaz elkartea fibrosi kristikoa duten aurren zeniden elkartea da. Otarru, larun batea, goiz-goizetik ilundu arte, jogaza, kantua, kalejira, dantza, sardin jana, eta ratxaldean, irrien lagunekin, zatoz jolaztera ikuskizuna. Erne, eta oloi eran argazki erratoia. Arnaz emanez, arnaz arnuko dugu. Hori da, guztio. Hau, arnazak.